Arratsaldeon denoi, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko katakrakeko lagunei antolakuntzan laguntzeagatik eta toki eder hortan egoteagatik. Eta eskerrik asko gaurko solasean arituko direnei. Lehendabizi orkestuko dizuet eta ondoren pasatuko gara ja bideo gintzara pixka bat. Ni ondoan Zelain Nikolas, legelaria, eta bueno, gaur egun ezaguna da batez ere gure eskun dabilerako. Arantxa Sant Esteban, historialaria eta feminista, eta Katalunia bizi izan da ikasten denbora batean, zinema kontuak, eta Martin Aramburu. Hoi momentu enten, Katalunian bizi dena, ja duela urte de xente, eta berez politologoa da, eta hemen lehenago Euskal Herren okizun bere ibilbide politikoa, eta guain bestelakoa. Baina, hirurak dira persona egokiak, pixka bat, Kataluniaren kontuak, prozesua, egoera, eta bar, ondo ezagutzen dutelako, neurri ezberdinetan, eta ikuspuntu ezberdinetatik, baina eskatu zaie ez bakarrik hortaz hitz egitea, baizik eta gogoeta egitea hemen Euskal Herrian bizi dugun egoerari buruz eta daukagun etorkizunari buruz. Hori izango da gaurko zeregina. Eta bestetik esan, bueno, norabidea berez blog txiki bada sortu zana duela urte eta piko, elkarlaneko emaitza da, erakunde ezberdinen arteko elkarlanen emaitza da, hor dauzkazue erakundeak, berria, Hamaika Telebista, Udalbiltza, Iparragoa Fundazioa, Manu Robles Arange Fundazioa, Euskal Herriko Unibertsitateko master bat, eta gaindegia, hori da, falta zitzena. Eta blogaren zeregina da, bueno, gogoeta bultzatzea, ez? Artikuluen bidez, eta baita sortzen dana gai honen inguruan, egotorkizunari dagokionez, eta pixka bat buru jabetza prozesuen inguruan sortzen dan iritziak, edo elkarrizketa, edo gauza interesanteak, liburuak, eta bar, nolabaiteko biltzea, eta eskura jartzea, jendearen eskura jartzea, ez. Hasiko gara lehenengo zati txiki batean, bideo batekin. Bideoa da hiru katalanen ahotsa entzuteko aukera emango diguna. Hain zuzen ere, eskatu dioguna gomendio batzuk, ez? Ze esango zenieke zure lagun euskaldunei kontutan hartzeko, horlako nolabaiteko independentzia prozesu bat abiatu nahi izan ezkero, dosartu nahi izan ezkero, ez? Eta galdera horri erantzunez, ba, egin dute ekarpen txiki bat laburra da, eta hirurak jarraian ikusiko ditugu. Hor ikusiko dugu Luis Jack, momentu enten Junts pel Siko parlamentaria da, Irene Martín Abellán, Asamblea Nazionaleko kidea, eta David Fernández, CUPeko kidea, nahiko ezaguna gure artean. A mí me parece que quizá el patrimonio más interesante de lo que estamos viviendo en Cataluña es de que la iniciativa política no viene de las vanguardias que normalmente los procesos históricos han representado, han iniciado movimientos de ese tipo, sino que toda la fuerza, toda la potencia viene de la calle.
Viene de la calle de una manera muy curiosa, porque todo empezó después de cuando el Tribunal Constitucional recortó, aniquiló, lo que sea, el estatuto. Nos encontramos 1 millón de personas en la calle mirándonos a la cara, a los ojos, y preguntándonos a partir de aquel momento de qué servía todo, ¿no? Nos miramos a los ojos y me parece que aquel día empezó una cosa muy rara, y es que la iniciativa se gestó en la calle. Tuvimos la suerte de saber organizar, cosa que en ese país no es en absoluto raro, grandes organizaciones. Algunas ya existían, como Òmnium, otras se crearon, como la Asamblea Nacional Catalana. Y a partir de ahí se puede decir que el gran protagonismo, yo diría que, no diré el único, pero sí el gran protagonismo de todo el proceso, está en la gente, en la calle. Esto yo creo que lo hace bastante único como proceso. Y es un aprendizaje bastante difícil, donde el papel de la ANC, de la Asamblea Nacional, de gente que venía del asociacionismo, del activismo, han tenido un papel importante. Estoy pensando en Muriel Casals, en Carme Forcadell, en otra gente, que desde su situación de sociedad civil han sabido ponerse al frente y al mismo tiempo han tenido la capacidad de entender que, a pesar de todo, la clase política tenía que jugar un papel muy importante. Y eso ha hecho que confluyese tanto la calle con las organizaciones cívicas, políticas que ya estaban funcionando. Hay un momento importante, que es cuando el secretario general, el presidente de Convergencia, que es el presidente MAS, entiende que se ha de poner también él y la Generalitat a favor de esa gran corriente. Y bueno, y en estas estamos, y hoy estamos aquí con una mayoría absoluta en el Parlamento de Independentistas y un gobierno independentista muy, muy determinado en sus opciones. Por lo tanto, con todos los problemas que tiene que un Estado esté a la contra permanentemente, es la vez que como país tenemos los utensilios más fuertes que nunca hemos tenido. O sea, este país nunca ha luchado por su identidad y por su liberación nacional con un parlamento independentista y un gobierno y una calle movilizada. Un momento curioso, y no sé si se ha de aprender. Yo me gustaría, como siempre, tener más tiempo para aprender yo, ¿no? Pero en todo caso, yo creo que este es el gran patrimonio de este movimiento, y que lo hace excepcional, y que por eso es tan fuerte. Que a pesar de los embates, hay esta especie de fuelle que consiste en la voluntad aunada de 2 millones de personas que aguantan, aguantan y van avanzando. En el proceso hay momentos de gran euforia y después de decaimiento, porque los tiempos políticos y los tiempos sociales son distintos y eso provoca desajustes importantes, ¿no? Grandes entusiasmos, grandes decepciones. Pero como que aquí somos monserratinos, que Montserrat quiere decir la montaña de la sierra, debe querer decir que nuestro proceso también tiene forma de sierra y vamos subiendo y bajando, subiendo y bajando. Pero para animarse, uno puede observar que las puntas de la sierra cada vez son más altas. Y eso, con todo lo que se ha pasado y con todo el aparato del Estado en contra, no deja de ser un síntoma magnífico de futuro. Thank you.
Yo creo que el cambio de mentalidad que se produjo aquí en Cataluña fue ese, fue el de dejar de mirar qué pasaba afuera y empezar a mirar qué es lo que pasaba adentro. Ahí, bueno, a ver, hay múltiples explicaciones, o sea, han pasado durante estos años muchas cosas. El movimiento de consultas populares aquí en Cataluña fue muy importante y después de este movimiento de consultas hubo como un parón y después de este nació la Asamblea Nacional Catalana. Y la Asamblea Nacional Catalana lo que se dio cuenta fue que era la sociedad civil la que tenía que tirar para adelante, era la sociedad civil la que tenía que llevar la iniciativa y que si la sociedad civil se unía, serían los políticos los que al final también terminarían unidos y tirando para adelante el proceso. Nosotros en 2012, si os acordáis, hicimos una gran manifestación y en 2013 hicimos lo que se vino a denominar la Vía Catalana. La Vía Catalana quería ser un camino que recorría 400 kilómetros de norte a sur del Principado de Cataluña. Y estos 400 kilómetros eran un camino, la vía era un camino, pero también era el camino. Cuando hablábamos de Vía Catalana, de lo que se denominaba Catalan Way, queríamos decir la manera catalana de llegar a la independencia. Y por tanto es la que nos sirve a nosotros, la que sirve a Cataluña. Y el concepto, la idea es que cada pueblo, cada país tiene que encontrar su vía, tiene que encontrar su camino. No existe una receta mágica. Aquí encontramos que la sociedad civil unida, que a través de la unidad de acción, que a través de que cada pueblo generase su asamblea local y que llegase al mayor número de conciudadanos, era una vía que aquí en Cataluña nos servía. Entonces, entendemos que cada país, que cada pueblo tiene que encontrar aquella vía que le sea más útil, que le sirva más. Cosas que nos han servido, pues a la hora tanto de realizar las movilizaciones masivas, movilizaciones que hemos intentado que fueran siempre muy inclusivas, que tuvieran este punto festivo a la par que reivindicativo. Pues yo creo que hay como tres elementos clave. El primero es la organización, es necesaria una cierta organización, las cosas no salen porque sí. El segundo, aunque parezca contradictorio, es la improvisación, tienes que tener capacidad de ser flexible, tienes que tener esa capacidad de adaptarte al momento. Y el tercero, sobre todo, es la confianza. Confiar en las personas. Cuando hablamos de la sociedad civil organizada, estamos hablando de la gente, de las personas. Cuando tú hablas con alguien de tú a tú, cuando hablas claramente, sin tapujos, siendo sincero, generas confianza. Y esa confianza en las personas que se produce desde los pueblos, en las asambleas, se produce también cuando hablas con gente de partidos políticos, porque recordemos, son personas. Cuando generas estos vínculos de confianza es cuando eres capaz de crear, es cuando eres capaz de avanzar, es cuando eres capaz de dialogar, de razonar, de tejer complicidades y de avanzar hacia este objetivo común, viendo por eso tenemos esa ilusión que es posible y que es un objetivo común cuya prioridad o una de cuyas prioridades es, sobre todo, conseguir un Estado que sea mejor para las personas. Por eso hablamos de radicalidad democrática y hablamos de justicia social, porque creemos que hemos sido las personas las que hemos empezado este movimiento, no nos cansaremos, no nos pararemos y cada pueblo puede conseguir, si su objetivo es la independencia, puede conseguir tener un Estado propio, puede conseguir el reconocimiento internacional, primero, primordialmente, a través de que las personas, la comunidad que forma parte, las personas que forman parte de esta comunidad, que lo quieran, que tengan la voluntad de convertirse en un Estado. La clave ha sido la activación popular y la movilización social en un ciclo de crisis, de una crisis muy múltiple también, no solo política, no solo socioeconómica, no solo institucional, no solo de fin de régimen, pero que la clave la tiene la gente y que la auténtica garantía, que la única estructura de Estado de la que disponemos realmente es la gente y su compromiso, que esto es un camino que es largo y que vendrán muchas curvas, pero que la experiencia de estos últimos, yo creo que 6 años, ¿no?
larvados en muchos años anteriores de esperanzas frustradas, pues abre una vía singular en el sur de Europa. Y en medio de esa crisis brutal en la Unión Europea, pero donde el factor diferencial ha sido precisamente eso, ¿no? Que se han llenado las calles, que se han hecho 555 consultas y que ha sido el compromiso, la determinación y el coraje de la gente la que nos ha puesto en este escenario, en este partido, vamos a decirlo así, que estamos jugando en un terreno hostil con muchísimas dificultades, las que hemos tenido y las que vendrán, pero sabiendo que eso, pues, que ya llegaremos, si nos preguntáis cómo y cuándo todavía está, ¿no? Por vislumbrar y por aclarar, pero que la clave ha sido eso, una movilización social sin precedentes en medio de la mayor crisis democrática que vive ese régimen llamado transición, y que un país se hace entre todas y entre todos y sin exclusiones, ¿no? Y que hace falta todavía mucha gente más. Hoy estamos, eso, pues nos quedamos a 80.000 votos de ganar el sí en las refrendarias del 27 de septiembre, y a la próxima más y mejor. Esto es una maratón por etapas, y también hay una conciencia de pluralidad y de complejidad. Este proceso es cualquier cosa menos sencillo y binario. En el reclamo del soberanismo, de la independencia, hay multiplicidad de, ¿no? de sensibilidades sociales, económicas y políticas, ¿no? Pero esa pluralidad y esa complejidad es la que le da una fuerza que esperemos que sea irreversible al proceso. Y la otra también, que es una lección conjunta y que puede ser un espejo combinado vasco-catalán, es el inmovilismo del Estado y el inmovilismo del búnker, y la experiencia catalana es esa, ¿no? Que contra aquella lo que fue una consigna de régimen durante 30 años en el conflicto vasco, que era que en ausencia de violencias políticas en plural todo proyecto político era materializable, se ha revelado como auténtica falsedad y una auténtica mentira, ¿no? Y por tanto seguramente la vía vasco-catalana en parámetros diferentes es la de la unilateralidad y la de buscar el propio camino sin esperar a Godot, es decir, sin esperar que en Madrid haya un David Cameron o que el Estado español repentinamente se convierta en la cultura parlamentaria británica, vamos a decirlo así. Por lo tanto, tenemos eso en común también, ¿no? Un mismo Estado que hunde sus raíces en Torquemada y que muy difícilmente va a reconocer el derecho a decidir del pueblo catalán o del pueblo vasco, porque eso es tanto, ¿no? Como reconocer la posibilidad de independencia, y eso es tanto como reconocer que la unidad de España deja de ser un principio sagrado y retroinquisidor, ¿no? en el siglo XXI. Por tanto, también trabajamos sobre la incerteza, pero entre el inmovilismo y la incerteza escogemos, ¿no?, trabajar sobre la incertidumbre, porque lo otro es que no pase nunca nada, ¿no? Y nada cambia nunca, si nada cambia nunca, vamos a decirlo así. Bueno, irurek utzi diguten mezua ez da hitz batean simplifikatzen, baina badago puntu amankomun bat, eta bueno, hori izango da nolabaiteko solasaldirako abia puntua, ez? Beraiek aipatzen dute gakoa izan dela zea kalea, jendea, mobilizazioa, herri bat mobilizatuta. Orduan horrek eramaten gaitu lehenengo puntura, bizka bat, zein diren prozesu baterako baldintzak, ez? Zein dira funtsezko baldintzak? Ez dakit, ezinbestekoak edo beharrezkoak edo dena alakoa, ez? Eta hortan txartu baino lehenago, ez? Pixka bat erakutsi nahi nun irudi bat, mapa bat, ez? Hor atzean daukaguna da azkenengo Espainiako hauteskundetako udalez udal zein den, orain ikusten dugu koloretan, zein den indar irabazlea koloren arabera, ez? Pixka bat ikusteko herri bakoitzean zein izan den lehen indarra.
baino badago orain jarri dugu beste botoi bat ikusteko beste gauza bat. Eta hor ikusten dugu erabakitzeko eskubideen alde dauden indarren batuketa. Osea, hoien indarra, erabakitzeko eskubideen aldeko jarreraren indarra nola banatzen den Ego Euskal Herrian herri-zerri. Intentsitate mapa bada, eta orduan hor ikusten da kolore batetik aurrera, 150tik aurrera, eta hortik behera pixka bat intentsitate gutxiago daukaten. Ez burgin, esate baterako, kolore hortan 160a erabakitzeko eskubideen alde legoke, erabakitzeko eskubide alde dauden indarren aldeko botua eman duelako, ez? Pixka bat horako zerbait da. Hau da, nolateko mapa bat ikusteko ze oinarri, ze baldintza soziokulturala, soziopolitikoak dauden Ego Euskal Herrian. Ipar Euskal Herrikoa ari dagokionez, pues ez dago hor daturik, azken finean ez da aurten egon hauteskunderik eta zailagoa da ere beste zera bat, pixka bat aldarak eta hori alderdiekin egitea zailagoa da. Laster argitaratuko da ikerketa bat Euskal Estatuaren inguruko jarrera aztertzen duna eta horra zehazki eginda inkesta Ipar Euskal Herrian eta hor datu interesanteak agertuko dira eta jarrera hori, erabatzeko eskubideen aldeko jarrera hori 150tik gora agertuko da Ipar Euskal Herrian ere bai ez. Orduan. Utzi bat arte, utzi. Bueno, orduan, hasiko gara, bueltatu eta pixka bat, baldintzei dagokionez, zer daukago hemen Euskal Herrian, ez? Nolako sostengo soziala dagoen, nolako mobilizazio dagoen, zein dan radiografia laburrean. Martin, animatu goza? Nagusina esan dute, azken finean herri borondata da, hori gabez dago zer. Eta Kataluniak zerbait erakusten baldin badu, hola analisi simple baten da, posible dala alderdeak mugitzea herriak nahi baldin badu. Galdera izan behar du beste bat den ustez. Nik uste denek, denak gaudea dosortan, Kataluniak zertuzkio gainbegirea batekin ikusten da gakoa herri borondata izan dela. Ez dira izan alderriak, ez da izan bide parlamentarioa instituzionala, baizik eta herriaren borondatea. Kuestioan eustez da, zer egin da ondo hainbeste aldatzeko herri borondatea Katalunian. Hau da, horren dela 2010-ean, 120an kokatzen zen gutxo bera independentismoa, azkeneko inkestaren arabera, bai ezkoak esaten du 146a. Azkeneko datuak, Kataluniako ikerketa zentruak publiko egindako azken datuen arabera 146a, esaten du gaur egun baiezkoa zuzenen independentziari. Ez da nahikoa, David Fernandez eko sondo esan du, ez da nahikoa, hori ez dugu perspektibakan galdu behar, prozesua ez da bukatu. Baiezkoaren alde gaudenen ontzat, prozesua ez da bukatu eta prozesua zaila dago, ze jende asko konbentzitu behar da oraindik. Eta konbentzigarriak diran personak geroz eta murritzagoak dira, zentzu hortan. Esan nahi dut, honezkero jende asko mobilizatu da, eta azteko aukera, hau da, konbentzitzeko aukera ez da aina hundia ere. Badago horrendik, baina ez da aina hundia ere, eta zentzu hortan badago lan egiteko. Datu, hau da, Katalunian badago horrendik pentsamendu bat,
Espainiako Federazioan eta Espainiako Republikanismoan, Espainiako Republikan, esperantza daukena. Podemosen inguruan bozkatzen dutenen 56%ak esperantza du Espainiaren erreforman. Zilegi da hori pentsatzea, baina beste askok ikusi dute hori ez dela esperantza ukitzeko bide bat edo zagola hortan esperantza uki beharrik. Baina Podemos bozkatzen dutenen personen 56%ak oraindik hori sinisten du. Hor dago azteko aukera bat, eta hor dago baiezkora eraman dezakezun jendea. Baiezkoa independentziari, ez erabakitzeko eskubidari. Hori Katalunian oso superatuta dago. Zerro superatuta, hori 185 baino gehiago ikusten du. Kuestioa da, gero hori transformatu behar da, ba, independentzia bai bozka batean. Eta zentzu hortan, hor badago zer egiteko. Gero izango dugu aukera jarritzeko, baino insistitzen dut, ni neuk ere gero erantzungo dut edo nire teoria botako dut, baino asumituta borondatean dela garrantzitsua, kuestioa da zer egin da ondo Katalunian eta beraz zer egin da gaizki Euskal Herrin, edo zer ez da egin Euskal Herrin, 120an baino gehiago gazteko independentziari kontzientzia. 6 urteko denbora margen batean. Bai, Arantxa, bai. Bai, entzuten da, bai ez? Bueno, ni pixkat Martinek esan duenarekin arilkatu nahian edo. Egia da, bueno, nik egin gaut gehiago, nire ustez Euskal Herrian zein den une honetan zakit erradiografia, edo behintzat ni buruan dituan gauza elementu batzuk, ez? Eta nik uste dut, igual zuk esaten zenuen horrekin, hori Euskal Herrira karrita alegia behar dira gehiengoak independentzia eskuratzeko, nik asotan pentsatzen dut nola egin independentziaren aldeko sostengu hori handitzeko, ez? Zuk pixkat esan duzu ezinezkoa dela, edo bueno, oso murritza dela hori handitzeko aukera. Eta nik pixkat idei hori hartuta, ekarriko dut Euskal Herrira horren inguruko irakurketa bat. Nere ustez, independentzia prozesu bat oinarritzen da jendearen borondatean, jende askoren borondatean, eta bueno, prozesu hori bururaino eramateko jende askoren borondatean, ez? Borondate hori artikulatzeko moduak da hori artikulatzeko moduak bilatzea da kontua, ez? Orduan pixkat egingo dut oso labur, espero dut estralurtar bat ez ematea, baina oso labur egingo dut nire ustez Euskal Herrian zeren arabera artikulatu den independentzia gogo hori orain arte, ez? Nik uste dut hor pixkat Unai Apolazaren azkeneko liburua oinarri hartuta, konpartitzen ditut bertan esaten diren gauza asko, eta berak esaten du, hasiera batean Sabino Aranaren ondoren, Sabino Aranak nolabait sortu zuen nazionalismo modernoa, eta bertan nazionalista berriak sortzeko planteatzen zuen ardatza zen arrazarena. Badago arraza bat, euskalduna dena, purutasuna arraza horretan dago, eta barez. Ez da kasualidadea izan ere, garaiko nazionalismo askok arrazarekin egiten zutelako identifikazio hori. Bigarren mundu gerran nazismoaren eraginez arrazaren faktorea nolabait difuminatu egin zen, eta orduan abertzaletasunek, nazionalismoek bilatu zituzten beste modu berri batzuk artikulatzeko gehiengoak. Eta beraien arrazoi bideak edo justifikatzeko, ez? Nik uste dut Euskal Herrian une klabea da Federico Krugwitz, eta ez dakit ondo esaten duan izena, osak esango dut Federico, eta bai, horregatik. Eta horren pixkat berak idatzi zuenean Baskonia, hor saiatu zen egiten, bueno, abertzaletasuna lotzen komunismoarekin, ezkerreko ikuspegi batekin. Eta horrek, esan dezakegu, bere emaitzak ere izan zituela, izan ere gaur egun independentismoa Euskal Herrian, Katalunian ez bezala, esan dezakegu neurri handi batean badela ezkerrekoa, ez? Badela ezkerrekoa edo eraldaketaren aldeko ikuspegi batekin lotzen dena, ez?
Nire ustez horrek erakusten du independentziaren ardatzak haunditzeko, alegia zuk esaten zenuen kezka horretatik tiraka nola haunditu independentziaren aldeko indarrak, nire ustez horrek adierazten du ardatzak mugitu daitezkela eta ardatz berriak gehitu alzaizkiola independentzia borondate horri, ez? Eta nire ustez gaur egun hemen Euskal Herrian asuntoa litzateke independentzia lotzea ez horren ez arrazarekin, hori argi dago, eta ezkerreko ikuspegi batekin, baizik eta demokraziarekin. Nire ustez independentista berriak prozes gehiengo berriak artikulatzeko, independentziaren artikulatzeko ardatz berria izan behar du demokraziarena, ez? Demokrazia nola? Demokrazia erabakiak hemen hartu alizateko, alegia erabakitze eskubidea gauzatu alizateko, baina demokrazia eremu guztietara eraman alizateko. Independentziak izan behar du demokrazia radikalki aplikatu alizateko bide bat. Zertarako demokrazia aplikatu alizateko, nire ustez, hiru eremu nagusietan. Proiektu demokratiko batek bukatu behar duelako harreman botere sistema batekin, eta hori demokrazia egikaritzea da. Horrek iruditzen zen gehitu aldituela pertsonak proiektu independentistara, pentsatzea ari direla proiektu baten alde non demokrazia erradikalki defendatuko den, eta demokrazia horretatik neurri batean defendatuko den ba, botere harremanen berregituratze bat edo birmoldaketa bat. Sistema patriarkalari aurre egiteko, justizia ekonomikoa eta soziala eskuratu alizateko, eta nire ustez naturarekiko daukagun harreman aldatzeko. Hori da nire ustez gaur egun independentzia zabaltzeko, eremu hori zabaltzeko, ba, ireki behar dugun ardatz berria, eta uste dut ere Katalunian bide honetatik abiatuta iruditzen zait ere horrekin ba, ireki litekeela, ez? Bueno, zelai eta mobilizazioari buruz tingo duzu zu, porque hoen arte ez dugu zer entzun. Igual bai, ez? Bueno, arratsaldeon. Nik abiatu nahiko nuke burujabetza prozesuaren gogoeta orokor batekin, ez? Apur bat arantzak ere aipatu egin duen moduan, ez? Erabakitzeko eskubidea suposatzen du estatus aldaketa bat. Eta estatus aldaketa bat egiten dugu, ez? Ba, demokrazian oinarrituta, burujabetza prozesu demokratiko bat planteatzen ari baldin bagara, ez? Demokrazia gehiago nahi dugulako da. Eta Euskal Herrian egin dezakegu galdera bat. Dago masa kritiko nahikoa demokrazia gehiago den inguruan. Ba, egiten baldin badugu apur bat azterketa bat, Peiok ere ekarri duen mapa horretan, erabakitzeko eskubideen aldeko mapa horretan, ikusten dugu demokrazia gehiagoren alde gizartearen gehiengo oso zabal bat dagoela. Beraz, esan dezakegu, bueno, baldintzak, borondate, Euskal Herrian, borondate bat, aldaketa bat egiteko, badagoela. Eta nortzuk osatzen dute multzo handi hori? Ba, dudarik gabe, ba, independentzia estatu propio bat nahi dugunok, ez? Baina, horrez gain, badagoain bat jende, Martinek ere aipatu du, demokrazia gehiago nahi duela estatuan, eta aldaketa nahi duela. Eta beste batzuk, politika sozialekin eta justizia sozialekin aldaketarekin ez daudelako konforme, ba, demokrazia gehiago nahi dutela, ez? Beraz, ikusten da prozesu demokratiko bat egiteko Euskal Herrian, masa kritiko nahikoa badaukagula. Eta nik uste hori oso importantea da, eta oinarri zabal batekin abiatzeko baldintzak badaudela eta sortuta daudela. Eta gainera, Kataluniatik guk ikasten ari gara, eta ikasten ari gara asko gainera, eta Eskoziatik, eta Quebecetik, eta ze prozesu, burujabetza prozesuak ez dira bakarrik Euskal Herrian ematen, baizik eta ikusten ari gara, ba, Europan eta ba, ematen ari direla ere.
Eta zertan oinarrituta dago, ba, batetik, prozesuaren kontzeptuan, hau da, bide bat da, eta Irenek ere aipatzen zuen, ez? Ba, ze importantea dan, bueno, ez nekatzea, hartzea ba, bere konplexutasun osoan, eta gero igual aukerekiko dugu, ez? Baina prozesu horrek zen olako ezaugarriak izan behar dituen, ez? Arrakastatua izateko, ez? Inkluyente izan behar duela, aniztasunak kudeatzen jakin behar duela, emate dituen urrats guztiak gero eta sendoago egin behar dutela, bueno, badaude horrein bat irakaspen, ez? Ba, ikasteko modukoak. Eta oinarritu egiten da zilegitasunean, osea oinarritzen da herritarren borondatean. Eta horregatik egiten du prozesu hauetan, burutu jabetza prozesuetan herritarrak gara protagonista nagusiak. Ze guk egiten dugu prozesuaren urrats bakoitzaren zilegitasuna gu gara berme nagusiak. David Fernandezek oso argi esaten du, ez? Herritarra da berme onena, bera da estatu egitura onena. Eta horretara noa mentalidade aldaketa bat behar dugula. Eta Euskal Herrian esan Peio galdetzen zuen zer da ez duena funtzionatu, ez? Zer da funtzionatu bat guk denok pentsatu dugu goitik bera etorriko zala gu nahi dugun genuen estatus politikoa, ez? Bakoitzak ba buruan zeukana. Pentsatzen genuen alderdi politikoak nahiko indar izango zutela berai bakarrik edo autogobernu erakundeak edo gobernuek edo erakundeek edo eta Kataluniatik etorri zaigun irakaspen oso indartsua eta Eskoziatik etorri zaiguna da goitik bera ez da etorriko. Ekimena herrian egon behar duela. Eta mentalidade hori nik oraindik oso sartuta ikusten dut hainbeste jendearengan. Esan da eske politikari daukate errua eta ez dute egiten eta ba izango da, baina kaso ez dutelako nahikoa presioa sentitzen, akaso herritarrok ere oraindik zain gaudelako. Orduan, hor badaukagu zer pentsatu, ez, nire ustez. Eta mobilizazioen inguruan, akaso, astearren. Mobilizazioak, protesta eskubidearen adierazpenak izan behar dute. Eta horretan, gaur egun, demokrazia krisi hain sakon honetan, bizi dugun honetan, ematen du protesta ba, gauza txarra dela edo gauza gaiztoa dela, ez? Ba, tokatzen zaigunak irakurtzea Europako auzitegiko ba, epaileek esaten dutena, eta esateko aire freskoa izaten da. Ze batzutan entzuten irakurtzen dituzu ba, politikaren adierazpenak estatuan edo legeak eta ematen du beti protesta gauza txarra dela, ez? Greba txarra da, eta hor, nik uste berreskuratu behar dugu demokrazia radikalaren kontzeptua, ez? Eta hain zuzen ere, Europako giza eskubideen auzitegian ezarritago doktrina bat esaten duena protesta eskubidea dela oinarrizkoa demokrazian. Eta gauzatzen dela lau oinarrizko eskubideetan, adierazpen askatasuna, biltzeko, modu baketsuan biltzeko eskubidea, elkartzeko eskubidea, informazio zuzena jasotzeko eskubidean, greba eskubidean, zentsura ez izateko debekuan, eta eskubide horiek guztiak, bai Espainiako konstituzioan eta bai Frantziako konstituzioan, aitortuta daude. Eta estatuek mugatu itzakete, ez direlako dagoelako eskubide absoluturik, baina muga handiak dauzkate hoiek mugatzeko. Eta edo zer gauza ezin dute egin. Ze bestela, Europako auzitegi horrek esaten duen moduan, demokrazia bera kolokan jartzen da. Eta orduan hor sortzen da, tentsio interesgarri bat. Eta guk mobilizazioetan ere, erabili izan duguna gut, mobilizazioekin transmititu beharko genukeen mezua dalako demokrazia ari garela egikaritzen, ari garela erabiltzen. Eta gure esku dauka esperientzia positibo bat eta autokritika bat egitea be bai, ez? Tokatzen zaigu. Eta mobilizazio positibo bezala, bueno, uste dugu batez be gizakatearekin lortu genuen transmititzea Euskal Herri zoriontsu batean bizi nahi dugu, beste Euskal Herri batean bizi nahi dugu, eta egin genuen ereduarekin, ba, rebindikatiboa, egin genuen jai giroan,
parte hartzailea, herritarra protagonista, ez genituen gauza goitik bera egin, baizik eta ereduak sortu eta herritarrak egiten zituen ereduak beraek malgutasun guztia egokitu, ardurak sustatu genituen, gizakatearekin asmatu genuen. Eta ari ginen sortu nahi dugun Euskal Herria nolabait mobilizazioen bitartez transmititzen. Eta nik uste dut hor, bueno, ba, jarraitzeko bide bat badagola. Aldiz, urrengo urtean saiatu ginen jendez betetzen kirol estadioak eta ez gauza handiak egin nahi genituen eta hor jendea askozaz pasiboagoa izan zen eta ekitaldia bera eta ez genuen lortu transmititzea gure esku dagorekin sortutako eredu hori, ez? Ta bueno, denetik ikasi behar da. Eta horregaitik, orain planteatzen ditugun mobilizazioak, bai gero aukera izango dugu akaso hitz egiteko, herri galdeketak, adierazpenak eta bide horretik sakondu nahi dugu. Honi baduzue pixkat osatu diskursua osatu, baina nik pasatu gabe fasea hau da itziten ari gara prozesu baterako baldintzak ote dauden edo ez dauden, nik aipatuko nuke beste elementu batzuk eta Katalunian eman direnak nolabaiteko pixka bat abiadura hartzeko prozesua eta dira adostasun politikoak, gutxienekoak, mobilizazio soziala aipatu dugu eta beste bide edo aukeren agorpena. Osea, estatuaren paretaren kontra jo behin eta berriro jodutelako, ez? Hori hemen nola ikusten da? Hain zuzen, gakoa nire ustez hor dago, ez? Esan dut, herriaren borondatea jaiotzen da konstatazio bital bat dagoelako. Gizabanako bakoitza Katalunian erreflexio bat egiten du, eta kostua da hemen Euskal Herrian egin dugun edo ez erreflexio hori, ez? Batzuk bai, baino gehiengo batek oraindik ez. Eta konstatazio hori izan, Espainiaren proiektuan norberan proiektu soziala, norberaren asan, eta gizabanako bakoitzarena. Bere proiektu bitala garatzeko etzun ikusen rekorrido ez sozialik, ez ekonomiko, ez politiko, duintasunaren dagokionez, demokraziari dagokionez, hemen egin den diskursarekin, ez kulturala. Esan nahi dut, jende askok ikusi zuen Espainiarekin bere rekorrido bitalak ez zukala bibliotek. Eta hortik aurre, mentalki ebaten da aldaketa bat, etapa bat bukatzen da. Espainiaren barruan enkajatzaren etapa bukatu egiten da. Espainia aldatzaren etapa bukatu egiten da. Han Katalunian urte askotan ezagutzen genuen, edo ezagutzen da pujolismoaren zea kontzeptuarekin. Hau da, Espainia hobetu eta horrekin Katalunia hobetu. 2010ko sententziak Luis Jakek esan duena, abia puntua da, sozialki klik bat egiten delako jende askoren buruan. Eta zentzu horretan ikusten da, eta hemen egin den diskursarekin ere bat ados nago, ez? Eta nik uste irakaspen ondia dela hori hemen Euskal Herriaren zat. Eta baita ere beste emantzipazio prozesu batzuen zat, ez? Baina da, independentziaren aukera lotzen da estadu berri baten aukerarekin. Eta estadu berri horrek emango izo aukera zure ibilbide personalako ibilbide berri bat. Espainiak ematen ez dizuna. Zer esan edo horrek, jende asko lan egiten du independentziaren alde, demokrazian sinisten duelako eta demokrazia, kalidadezko demokrazia bat lortu nahi duelako. Jende asko egiten du lan independentzian, sozialki ongizate estadu desberdin bat nahi duelako. Eta beste paradigma baten moitu nahi duelako, antolatu nahi duelako bere ongizate estadua. Beste askok aritzen dira helburu kulturalen gatik, beste askok, eta horrek eraman du azkenean hemen egiten zen bisio zuzen hortara. Ez da ezker mugimendu bat, ez da eskubi mugimendu bat, baizik eta bakoitzak ikusten du proiektuan bere onura personala da. Eta horrek eragin du azken finean sei urteko margen baten 120ak txip aldatzea, ez? Hemen, konstatazio hori badago, hori da gakoa, batzun partetik bai, gehiengo baten partetik ez. Jendeari ere konstatazioak batzutan lagundu inbarzaizkio eukitzen. Eta hori ere da,
ba, urte askotan Katalunian ere ondo egin dan gauza bat, nire ustez, hau da, argudioak, personak behar dituzte, personak errealideak ikusteko batzutan errazkiak parean jarri behar zaizkio, eta datuak eman behar zaizkio, argudioak eman behar zaizkio. Hori landu egin behar da, unibertsitateak aktibatu egin behar dira, ikerketak egin egin behar dira, mai gainean jarri behar dira, guzti hori egin beharreko lana da. Eta zentzu hortan, gauzak nire ustez ondo egin dira, eta zorionez ere, ba, topatu izan da pareta batekin, ez, Espainiaren paretarekin. Eta jarraituko dugu topatzen, zeren zorionez Espainia beti hor dago, ez? Eta Espainia ez da aldatuko, David Fernandez hortan arrazoi oso dauke, ez da? Hor, beak torkea man jartzen zuen, baina, bueno, Unamunoren Espainia ere hor dago braindik, ez? Hori ez da aldatu, eta Espainia ez da aldatuko. Eta zentzu hortan, gure aldeko elementu bat da hori. Kuestioa da, kapazotegean, hemen Euskal Herrin, ja, honean nator, estatu berri baten aukera edo esperantza hori prozesu eraldatzaile bat bezala saltzen. Eta prozesu eraldatzaile bat bezala esplikatzen. Eta hemen badago aldea handi bat Euskal Herria eta Katalunian artean. Eta zentzu hortan ere kontutan hartu beharreko zerbait, eta nire ustez bi prozesuak asko asko aldentzen dituena. Katalunian sektuaren batek egin baldin badu aldaketa handi bat izan da klase ertaineko persona asko eta enpresari txiki eta artaina asko. Hemen ez dakit horiek aldaketa egiteko prestutasunekin daukaten. Horre onartu behar da hemen badagoela kontzertu konbenio ditzen den tresna bat Katalunian etzegoela. Eta zentzu hortan peiok esan duena arrazoi oso azuken, eta hori ere ondo egintzen. Etapak erretzen juntzian. Osea, orain independentzia sortzen dugu, baina gogoratu, lehenengo itun fiskala izan zen. Eta politikoki hori juntza Madrilea eta etapa hori erre egin zen. Eta hau da, nire ustez gauzak ere egin dira pixkat lasaitasunakin eta nolabait ere jendeari ikusiaraziz eskatzen dugun eskatuta Madrilean pareta dago. Beraz, ez dago beste alternatiba estatu propio baino. Eta baino bitartean etapak erretzen joan dira, ez. Eta nire ustez alde hundien Euskal Herriak ikiko da ekonomiaren inguruan, hau da, argudio ekonomikoak, ongizate ekonomikoa, onura ekonomikoa, bateragarria da eraldatze prozesu batekin hemen Euskal Herrian. Katalunian bai, oso garbia da, oso garbia da. Baina hemen, nik hor bauzkat zalantza gehiago. Bueno, a ber, nik kontu ezberdinak, aipatuko ditut. Nire ustez, askotan egiten dugu Katalunia Euskal Herria prozesu biak parekatzeko alako saiakera bat, eta gainean peinatzen gara bi prozesuak ea zertan diren berdinak, eta antzekotasun hori nolabai goraipatzen, ez? Nire ustez, dira oso prozesu ezberdinak. Badituzte gauza batzuk aman komunean, baina nik uste dut oinarrian prozesuak oso ezberdinak direla, ez? Hortik hasita, nire ustez, Katalunian une honetan badago nolaiteko hegemonia independentista bat. Hemen ez dagoena. Eta orduan, nik oroitzen dut, han bizi nintzenean, 2002-2003 inguru hortan, batean dena aldatu zen. Dena aldatu zen, eta aurrekari batzuk zeudelako, baina gizarte zibila antolatuta zegoelako, manifa erraldoi hori egin zelako, eta egia da hortik aurrera batean bum aldatu zen zerbait, ez? Eta bueno, oso kuriosoa izan zen aldaketa hori bizitzea ere kaletik eta bizitzea modu horretan, ez? Aldatu daitezke orekak eta aldatu daitezke gehiengoak eta aldatu daiteke jendearen mentalitatea, ez? Hori posible da, baina Euskal Herrian ez gaude egoera hortan. Nire ustez Euskal Herrian badaukagu oinarrizko arazo bat, eta da ziklo zahar batetik ziklo berrirako bide hortan oraindik transizio fase batean gaudela, ez? Ziklo zaharraren elementuak nire ustez agorpenarekin zerikusia zuten, eta bertako klabe batzuk askatu zirenean espero genuen bateko estanda bat egotea eta leherketa bat egotea, eta ez da egon, oraindik ez gaude egoera horretan, ez? Orain ikusten dut horrek ere alderatzen gaituela Kataluniako egoerarekin, ez? Eta askotan saiatzen gara egiten alderaketak ulertu gabe faseak oso ezberdinak direla, ez? Eta hemen ez gaudela honetan prozesua handagoen fasean, ez?
Hori esan da, nire ustez, pixkate, zelaik esaten zuenarekin lotuta, ez? Mobilizazio sozialaren balantze bat eginda, hor gazigozoak edo aipatu dituzu. Nire ustez, bada hemen, nahi, baldin eta independentzia aukera hegemoniko batetara eraman nahi baldin badugu, hemen Euskal Herrian, nire ustez, baditugu zeregin batzuk. Eta zeregin horiek zerikusia daukate aurretik esan duan horrekin, ez? Ardatza berritu behar da. Independentistak sortzeko eta independentzia areagotzeko ardatza sortu behar da, reflexio bat egin behar da, eta reflexio horretan iruditzen dut eragile guztiek egin behar dutela reflexio hori. Egin behar du ezkera abertzaleak, egin behar du mugimendu sozialak, egin behar du euskalgintzak, egin behar du kulturgintzak. Nire ustez badago sindikatuek, osea badago eztabaida pendiente bat egiten ez dena, eta nire ustez zerikusia dauka independentismoak, osea inoiz baino baldintza gehiago daude, zuk esan dituzun baldintzaiek badaude, elementuak, osagaiak hor daude, baino ez da lehertzen, ez? Eta nire ustez badu zerikusia zergatik. Orain arte independentziaren elementua hemen oso lotuta egon delako faktore identitario da kulturalari. Eta hori izan da elementu zentrala independentziaren ardatza artikulatzeko. Oraindikan hemen independentziaren alde dauden sektore nagusiak dira euskal identitate tradizionalarekin identifikatu ditugun horiek. Euskaraz hitz egiten dutenekin, mapa horretan Iruñatik gora eta Bizkaiko erdira iristen diren herri eta izaera hoiekin. Eta hori ongi dago, funtzionatu du, nire ustez artikulatzeko funtzionatu du, baina une honetan, edo ardatza berritzen dugu eta gaineratzen dizkiogu elementu berriak, edo bestela ez dut uste lortuko dugunik fase hegemoniko horretan sartzea, ez? Horregatik nire ustez, pixkat Peiok planteatzen zuenarekin lotuta, oinarri zeintzu dira, oinarri demokratiko, osea, oinarri, bai, prozesuaren oinarriak, ez? Nire ustez, ardatza aldatzea, esan duan bezala, oinarri demokratikoak berritzea, eta zentzu horretan lehen esan duanarekin, aliantza zabalak sortzea minimo demokratikoen inguruan. Bat, erabakitze eskubidea, zelantzari gabe, baina erabakitze eskubideak egia da ez duela independentzia bermatzen. Ate bat irekitzen du, baina ez du bermatzen. Baina bi, demokrazia erradikal horren gauzatzea, eta hor sortu behar dira dimensio independentista berriak, errealitate independentista berriak. Eskubide demokratiko hoien baitan artikulatutak, baina erantzungo diotenak, abidez, patriarkatuaren auziari eta parekidetasuna eskubide demokratiko bezala aldarrikatuko dutenak, justizia sozialaren eraikuntzari eta hizkuntz eta kultur identitateen edo eskubideen ere bermatzeari, ez? Baina nire ustez, minimo demokratikoak hoiek antolatu behar dira, baina independentziari dimensio berriak egitu behar zaizkio, ez? Badaudela, ardatz horretatik tiraka, badaudela dimensio berri asko artikulatzea independentziaren alde, ez? Nik tematuko naz, baina buru jabetza prozesuaren garrantzia ere nire dagokit azpimarratzea, ez? Nik uste dut, buru jabetzak aukera ematen digula, bueno, nahi ditugun proiektuak demokratikoki garatzeko, ez? Eta nik uste dut, tokatzen zaiguna orain izan gure proiektu pertsonala bata edo bestea, ez? Arantzak esaten duen, baldintza demokratiko horiek ezartzea. Eta horretan, ardatz garrantzitsu bat da erabakitzeko eskubidea. Guk askotan esaten dugu, ardatz erabakitzeko eskubidearen bueltan, azten baldin bagara, danok mugitzen, bueno, topatuko ditugu adosguneak, topatuko ditugu sinergiak, topatuko ditugu, eta gai izango gara prozesu hori irudikatzen eta ibilbide horri bat jartzen. Eta joango gara eta pakarretzen. Eta helduko gara, gure herriaren borondateak nahi duen tokira, ez? Eta oso importantea da Euskal Bidea. Euskal Bidea zentratzea. Kataluniatik eta Eskoziak egin duena bakoitza bere bidea da, eta nik bat nator ez dugitugula begiratu behar
ez dala izango berdin-berdina. Elkar elikatuko dira, David Fernandezek oso polita hitz egin du nola izpilua, izpilu ondorioa gertatzen da Euskal eta Kataluniako prozesuen artean, ez? Baina Euskal bidea egiteko eta bide burujabetza prozesu hori zehazteko, hasi beharko ginateke pentsatzen ze etapak bete behar ditugu. Eta horretan niri asko gustatzen zait, Alain Gagnon da Quebeceko irakasle bat, konstituzionala edo zientzia politikoa. Eta bera, bueno, aditua da lako prozesuetan, bizitza osoa eman dugu gai hauek aztertzen, eta berak esaten du edozein buru jabetza prozesua. Borobiltzeko, hiru printzipio bete behar direla, landu behar direla eta borobildu behar direla. Esaten du, printzipio horiek ez direla bata bestean atzetik gertatu behar, gerta daitezke modu sinkronikoan, esaten da ez, aldi berean, landu daitezke aldi berean, esparru lan esparruak dira. Hiru lan esparru daude, eta bat da printzipio demokratikoa bera. Printzipio demokratikoan zer da borobildu beharrekoa? Lehenengo, herritarrek, lurralde batean bizi garen herritarrek, esatea, hemen hartuko ditugu herrialde honi dagozkion erabakiak. Eta herritarrak aldundu egiten dira. Hau da, eta gure esku dagoen guztia egingo dugu, hori hala izan dadin. Printzipio demokratiko horren inguruan sortzen da borondate bat. Ez horren beste proiektu konkretu baten inguruan, bai, bakoitzak berea dauka. Ze prozesu hauek, Kataluniatik ondo azalduten moduan, konplexuak dira eta oso anitzak dira. Eta bildu egin behar dute prozesuari ibilbidean bide egin egiten guztiak. Hau da, kasunetan, demokrazia gehiago nahi dugun guztiok. Hortik abiatu behar dugu. Gai izan behar dugu, jende hori guztia, prozesuaren, ardatzaren, bueltak eta bueltak ematen astea, ez? Bakoitzak ditugun interesengatik, dudarik gabe. Bigarren printzipioa da bideragarritasun printzipioa. Bideragarritasun printzipioan zer da lortu behar dena? Bueno, lortu behar dena da, zuk lurralde horrei proiektu bat ematea, eta proiektu horretan gai izatea zure barne aniztasuna lehenengo onartzeko, eta onartzeko behar dituzun tresnak ere mai gainean ipinteko, eta badiez gu gai potolo badauka hizkuntzarekin. Osea, Euskal Herria hitz egiten ari baldin bagara, eta gu nahi baldin badugu estatu edo erakunde bideragarri bat izan, zer egingo dugu. Gure aniztasun hori nola kudeatuko dugu prozesu baten barruan. Ez emaitza, emaitza torriko da, ond gauzak ondo egiten baitugu, baina prozesuan. Orduan, gure aniztasuna onartu eta aniztasuna kudeatzeko tresnak adostu gure artean. Gero, garapen eredu bat, gutxieneko bat adostu beharko da. Ze bestela ateratzen den estatusa, ba ez da kudeagarria. Eta gero gainera, zari instituzional eraginkor bat behar du. Orduan, hori guztia landu behar da bideragarritasun printzipio horretan. Eta hirugarren printzipioa da eraginkortasun printzipioa. Eta eraginkortasun printzipioa zer da? Bueno, ba, herrialde horrek erabakintuen proiektu hori nola ezagutuko dioten beste eragile, beste lurralde batzuk. Bideragarritasun ariketa horretatik ateratzen baldin bada proiektu bat, estatu bat, estatus bat, beste, estatuko beste herrialde batzuekin konpartitu nahi dela, baterako da eskema federal bat. Tarduan zure eraginkortasun printzipioan erabiliko dituzun tresnak izango dira harreman federal hori bermatzeko edo lantzeko tresna batzuk. Zuk planteatzen baldin baduzu ordea, bideragarritasun ariketa horretan ateratzen baldin bazaizu independiente izan nahi duzula, ba orduan hasiko zara lan egiten, ba, independentzia adierazpen baten bitartez, saiatuko zara adostasunez lantzen, eta bestela irtengo zara, balde bakarreko independentziara joango zara. Baina zuri prozesu guzti horretan, borobiltzeko printzipio bakoitzak zer daukazu herritarren borondatea. Borondate demokratikoa. Horrek markatzen dizkizu erritmoak, horrek markatzen dizu prozesuaren zilegitasuna. Eta bermatzen duzu, horregatik herritarrok gara hain importanteak, horren protagonistak izan behar dugu buru jabetza prozesu baten, gu gara berme bakarra urratzak ematen ditugun hainan atzera pausoak ez gertatzeko. Niri, behintzanik entzuni honean Alain Gagnoni eskema hori, zanuen bueno,
ba, eskema logikoa iruditzen zait, lan handia daukagu egiteko dudarik gabe, baina hor ere, herri kontsultak referenduen ere funtzioa argitu egin zuen. Eta zertarako egiten ditugu referendunak edo galdeketak edo zertarako proposatzen dira. Zein da bere funtzio konstituzionala? Ba, bere funtzioa da, printzipio bat borobildu duzula, sinisten duzunan, pentsatzen duzunan, ja, etxerako lan guztiak egin dituzula, egin dezakezu referendun bat, herritarren babesa jasotzeko eta esateko, bueno, guk, hemendik aurrera egin dezakegu. Printzipio demokratikoa adibidez borobiltzeko ere, ez naz egon behar zain kanpotik etorriko tezaidan aitorpena edo ezagutza, hau da, Espainiak egingo digun referendunako lege bat, akaso ez? Kataluniak ez du itxaron eta egin zuen herri kontsulta bat. Eta lortu du, Kataluniak gu baina aurreratuago dago printzipio demokratikoaren borobiltzeari eta horretan. Ze berak egin du kontsulta bat eta baiezko atera zan, onartu egin zan. Ez du oraindik gauzatu, orain bideragarritasun printzipioari dira lantzen. Eta ari dira prozesu konstituyente bat lantzen, egituratzen, bueno, nik horruzten dut eskema, ziurreneko betu zatu beharko da, baina nintza bintzat, baliagarri izan zen. Ni planteatu nahi nizuek eguain, printzipio demokratiko horren inguruan buelta batzuk eman ondoren, beste ariketa bat, eta da, noraino subjektua, noraino forma hartzen duen edo oinarrituta hauteskundetan, hau da, bozkatzen duenean. Edo badago beste modu batzuk subjektu hori forma hartzeko edo nortasuna edo indarra hartzeko. Ez? Ari naiz bizka bat lurralde kontuetaz. Bueno, hori Katalunian asko zerrexagoa da Euskal Herri baino. Herrialde katalanak, nahi Euskaldun bezala, igual zuri gantxa berdina gertitu zitzaizu, baina Euskaldun bezala asko harritzen du ze lurraldetasun kontzeptu eskaxa daukaten. Esan nahi, Valentzia eta Mallorca eta Katalunian hort, bai, egun badaude, baina oztak ez zute ze askoke. Askok zega ezkitzi den duten bata bestia inguruan, balintziarrak denak espainola dira, eta ezakize, hau da. Zentzu hortan, Katalunia asko ze garri bego daukate eta prinsipadoa bire bidein behar dut, ez daukate beste zain egon beharrik. Kupen barruan badago diskursu hori, baina abertzaletasunak egin gondi baten independentismoak gaur egun Katalunian entzako bakarri doke proiektu bat, ez du kontemplatzen Balentziaren zain edo Balearu harten zain edo Katalunia iparraldaren zain egon behar direnek. Kontzeptu kulturala da, eta besterik ez, hori errealitatea da, eta kasu honetan Euskal Herriak hori positibo, beti balore positibo bat bezala saltzen diet. Hortan Euskaldunak tematoa buru gogorra gea, tematia gera, eta ez dugu herriaren parte bat atzean utziko, ez zentzu hortan gure aldeko puntua da, ez. Beste gauza bada definizua sujetorena, eta esan edo hor, kontuten hartu behar duen beste gauza bada, oinarriak definituta, prozesu bat ibilbidean hasten denean, herriaren borondatea eta da, eta zentzu hortan bozkak dira, eta bozkatan irabaz egin behar da, beste mekanismorik ez dugu topatu, bentsat gu gauden inguru politikoan bozkak dira baimena ematen dutena edo ez gauzak egiteko. Nazioartetik errekonozimendu baldin badator, izango da, bozkatan irabazi duzulako. Hori errealitatea bada zoritxarrez, baina hala da, esan nahi dut. Eta gaur egun, David berak esan du, ez? Falta da, azkeneko punto hori falta da oraindik ere bozkatan irabazteko, ez? Eta zentzu hortan, ezin da inoiz, azkenen herri borondate bat bilatu daitezke mila modu nola betere herri baten borondatea jakiteko zein den, referenduma egin nahi izan zen, nahi izan posible izan, eta orduan parlamentuko bozketa batzuk erabili behar izan zian. Baina azkenen, eta hori da gaur egun, 18 hilabeteko epe hortan Katalunian izango duen arazotako bat.
nahiz eta prozesua egin, azkenen hauteskunde batera joan beharko dugu, konstituzioak izan edo beste mota batekoak izan, baina hauteskunde batzutera joan beharko dugu, eta hor, irabazi beharra dago, hor dago besterik. Esan edet, ze momentu hortan irabazten ez baldin bada, egindako guztiaz dut esango balio aztuenik, baina ez zara heldu helmugara. Eta zentzu hortan, temat izan behar gara eta jendearen iritziak aldatzen jarretu behar dugu, bestela. Gaur egun daukagun 146, 7, 8, berdin dit esan zuako purua. Eta nik uste dut hortan ere, eta hor Katalunian bizi garenok, apur bat trampa egiten dugu, eta zintzotasun osoarekin azaldu nahi dut, baino, nire ustez ez da datu erreala. Ez da datu erreala. Esan nahi dut, gauza desberdina da gizarte bati esatea zuaz bozkatzera, eta zuen bozka guk egingo dugun irakurketa izango da, zenbat jende dagoen alde edo kontra. Hori, zen deteken horberak egin nahi duen irakurketa. Baino, bozketa garbi batean, nun independentzia jokatzen dugun bai edo bez, referendum garbi batean, nik usteet gaur egun 146 ez dagoela bai ezkoaren alde Katalunian. Jende asko dago, 146 jarri zueko pura, jende asko dago. Baino, galdeketa garbia baldin bada, eta bai edo ez independentzia, bai edo ez estatu bat sortu, bai edo ez Espainia utzi, nik usteet hor, momentu hortan, ikusi beharko da zenbat jende dagoen alde, baino lan asko dago egiteko oraindik ere, momentu eta galdera drastiko horri jendeak baiezko esateko. Bueno. Piskan nik uste dut igual hor Lluís Jakek esaten zuen beraiek direla Montserratinoak, ez? Zerra moduan ere ibiltzen direlako gora bera, ez? Eta nik uste dut ere, bueno, hemen, ez dakit, analogia bat eginez edo, hemen izan gaitezkela ere, ba, ez dakit, ez, Aralarreko mendi lerroan beti, ez, atxedenik tematuta eta atxedenik hartu gabe aurrera egiten duen herri bat, ez, ni pixkat horrela identifikatuko nuke Euskal Herria, ez dakit hain gora beratxua den, baina bai oso tematia, ez. Eta zentzu horretan, noski, pixka zure kezkak gehiengoak artikulatu behar dira, Katalunian errazagoa da ariketa, baina Euskal Herrian oso ariketa komplikatua da. Ditugulako hiru administrazio ezberdin eta hiru erritmo errealitate ezberdin, eta behar dugu baiezkoa hiru errealitate horietan, ez? Horrela pentsatzen baldin badugu, nik uste dut, orduan bagoaz Aralarreko hasierara. Eta ikusten dugu, nendikan gelditzen zaigula, amaieran ba, izugarrizko, osea, bide osoa ia egiteko, ez? Baina, iruditzen gauza horiek, prozesu horiek perspektibarekin aztertu behar direla, eta esango nuke, Nafarroako egoeran edo Ipar Euskal Herriko egoeran, inoiz ez bezala, baldintza politikoak ere badaudela bidearen hasiera egiteko, ez? Kontua da, eta berriro ere, ni neu ere oso tematia naiz, eta iruditzen zait, elementu bakarra eta modu bakarra dela ardatz berri horren eraikuntza, ardatz demokratikoaren eraikuntza, ez? Zeren, eta iruditzen zait, askotan gure logika, ez dakite, zaharkitua den edo agortua den, eramaten gaitu beti aliantza eta gehiengoaren baita, beti egitera bat, gehi bat, gehi bat, gehi bi, gehi bat, gehi bat, beti horrelako ariketa matematikoak eta nahi ditugu emaitza borobilak. Eta iruditzen zait, gaur egun hori beharrezkoa dela, ez dago zalantzarik, baina politikan gaur egun gauza batzuk aldatu dira. Eta gaur egun iruditzen zait asko, beste klabe politiko batzuetan resolbitzen direla gauza asko. Gaur egun empatia politikoa, komunikazio estrategia eraginkorrak, sedukzioa, komunikatzeko gaitasuna, sareetan komunikatzeko gaitasuna. Badaudela elementu pila bat politikaren parte direnak, baina politikan inoiz lekurik aurkitzen ez dutenak. Eta iruditzen zait, hoiekin ere
gainditu dezakegula bat gehi bat gehi bat gehi bat eskema klasiko hori, ez? Eta arreta jarri bar dugu prozesu politiko ezberdinak egiten. Eta egia da bai, behar ditugu gehiengoak, osea behar ditugu bozka emaileak, behar ditugu alderdi politiko edo sindikal edo eragileen batuketa egingo dituzten mugimenduak eta eriketak, baina behar dugu aktibatu nere ustez beste parte askoz ere nahi bada dakit difusoagoa, ez? Hain egituratuta ez dagoena eta nere ustez gaur egun politikan paper fundamentala daukana, ez? Eta hortik esan da adibidez jarriko ditut bi adibide nere ustez Euskal Herrian bere eragina izan dutena, ez? Bat da sindikalismotik askotan egiten den ekarpena eta sindikalismotik egiten irakurtzen da ere momentu politikoa eta irakurtzen da independentziaren aukera eta lotzen zaio proiektu sozial eta ekonomiko bati. Marco de Relaciones Laborales Vascas edo berdin zait garaian garaiz ze proposamen eduki duen, baina hortik ardatzak handitzen dira eta sektore berriak bildu daitezke, ez? Edo mugimendu feministari dagokionez, une honetan mugimendu feminista da Euskal Herrian fase politiko berriaren baitan, ere ustez, ekarpen handienetakoa egiten ari den mugimendua. Definitu da transizio feministarako eredua. Hitz egiten ari da estatu kontseilu feminista batez. Regia, eta hor, gaur egun, estatu baten aldarrikapena feminismotik egiten duen feminista eredua izugarri handitu da. Eta lehen estatu propio bat defendatzen ez duen jende eta sektore asko biltzen ari azergatik ikusi duelako estatu propio baten baitan eskuraitu daitekela boterea politika feministak egiteko. Beraz, iruditzen zait David Fernandezek esaten zuen bezala ezin dugu planteatu prozesu hau prozesu frontista baten moduan, hau da fronten araberako prozesua bezala, ezin dugu prozesu binario bezala planteatu, espainolak euskaldunak, ezkerra eskuina, izatekotan izan behar du demokrazia eta demokraziaren alde ez daudenen arteko alderaketa bat, eta gero kontutan hartu behar dira, nire ustez, eremuetatik bestelako subjektibitate politiko batzuk gaur egun beharra dutena botere askuratzeko, gauzak aldatzeko, demokrazia maila horretan areagotzeko, horiek ere kontutan hartu behar direnak eta politika egiterako orduan kontutan hartu behar dira faktore asko, lehen esaten dituen faktoriek, empatia eta halako elementuak, une honetan ez duten alekurik oso seguraski egitura politiko gehienak daudelako ere ba eskat krisi batean eta krisi horretatik ateratzeko ba transizio fase horretan, ez? Ui. Bai, bat nator esandako denarekin. Iruditzen zaite empatia gauzak egiteko beste modu bat eta apur bat Peioke aipatutako galderari helduta sujetoarena, ez? Ze gai korapilatsua den Euskal Herrian, ez? Euskal Herriak, 7 lurralde historiko eta batzuk 8, ez? Diaspora ere 7 milioi pertsona daukagu Euskal Herritik kanpo Euskal Herriari begira. Jakinda Euskal Euskal jatorria daukatela, ez? Orduan, bueno, zenbat herritar, 1 milioi edo 10 milioi, ez? Nahi dute Euskal Herri bat egituratuta eduki eta gure arteko harremanak ere nola sendotu eta Euskal Herri izaten jarraitu 22. mendean, ez? Eta horretarako ere herritarraren kontzeptua nik aldarrikatu nahi dut, ez? Ze gai honi eman dizkiogu buelta batzuk. Eta orain galdeketekin ibili garenez, ba ari gara, bueno, prozesu parte hartzaile bat egiten Goierri. Galdera, Goierrin dira 70.000 herritar, 22 herritan bizi direnak eta beraiek aukeratuko dute ze galdera egin
ekainan egingo diren galdeketan. Eta hor, ba, planteatu genien ariketa bat. Galdera egiterakoan, da, esaten ziguten, eta nola, zile, bueno, ba, iruko lapillo ikusi ditugu hemen, ez? Ba, da sujetua, hain zuzen ere, beste bada zer galdetu, ba, independentzia, edo buru jabetza, edo Euskal Estatua, eta hirugarrena da, Euskal Estatu horrek zen olako koloreak ikibar du, izan behar du feminista, izan behar du jasangarria, ingurumenarekiko errespetua, ikibar da soziala, bueno, ki behar du kolorea, edo ez, sartu behar da, edo ez da sartu behar, adeiz de Munsen, agertzen ziren, galderan agertzen ziren bat kolore. Bueno, orduan, sujetari bueltak emanda, esaten, hasi ginen begiratzen galderak. Nola formulatuta zeuden, beste buru jabetzari buruzko, beste galdera, galdeketa soberanistetan, nola formulatuta zeuden. Eta ikusi genuen, Eskozian esate baterako, galdetzen dana da, ia Eskozia izan behar duen independiente. Eta Katalunian ere horrela formulatzen zuten. Ia Katalunia estatu bat izan nahi zuen, edo estatu independiente bat izan nahi zuen, ez? Eta aldiz, Etxarriren galderan eta Arrankudiagaren galderan, galdetzen da, ia estatu independiente baten herritarra izan nahi duzun, Etxarriren kasuan, Arrankudiagan, ia estatu, euskal estatu buru jabe bateko herritarra izan nahi duzun. Eta, esan duen, ze bitxia. Toki batean agertzen da sujeto politikoa zuzenean, Eskozia eta Katalunia, eta gu hemen herritarrarekin bueltak eta bueltak. Eta, bueno, ba, ulertzen zaiatzagatik, ba, esaten nuen, bueno, Eskozian kasuan oso normala iruditzen zait. Ze Eskozian sujeto politikoa, hau da, Eskozia, Erresuma Batuak onartzen du. Inork ez du zalantzan ipintzen, ez bere lurraldetasuna, ez erabakitzeko eskubia daukanik. Orduan logikoa da, herriak, nazioak dira kontzeptu politiko bat, kontzeptu politiko hori aitortzen denean, aitortzen zaio bere buru jabetza, galdetu aldu bere etorkizunari buruz, arazori gabe, Eskozian eginden bezala. Katalunian, ba, Kataluniaren kontzeptu politikoa, haiek ere esaten dute tapujori gabe nazio bat direla, eta erabakitzeko eskubia daukatela. Baina Euskal Herrian, Euskal Herrian nazioa bera, askotan esaten ez daukagu ez da hitzik esateko Euskal Herria. Euskal Herria hitza erabiltzen dugu guk abertzaleo garenok, baina gaztelaniaz País Vasco da Euskal Herria? Euskadi Euskal Herriaren sinonimoa dira? Osa, jaz, hitzarekin daukagu gieneko konplexutasun handia, ez? Eta aldiz, zuk Euskal Herritar bezala bai sentitzen gara askok, osea, jende askok. Eta sentitzen gara Euskal Herritar, bai nazioa izaera aitortzen diogulako Euskal Herria osatzen duen errealitate horri, eta baita ere aitortzen da ciudadano basko edo Euskal Herritar Euskal Herrian bizidan, belga bat edo espainol bat, basko-espainol, berak esaten duen, no, yo soy ciudadano basko. Hor da, herritar bezala, bizi da lurralde batean, eta lurralde horretan bizitze utxagatik, erabaki nahi du, badago Podemoseko jendeak esaten du, ni nahi dut bertako herritarrek erabakitzea herri honetako etorkizuna. Eta orduan, hortik tiraka, esaten duen, bueno, pues, egin dezagun kudeaketa bat demokratikoa ere lurralde, euskal lurraldetasunaren inguruan. Hau da, Euskal Herria nazioa dela, eta nazioa da guk hala esaten dugulako. Ze nazio izaera aitortza bat eskatzen du, baina aitortza hori izan daiteke kanpotik aitortzen dizutena, Eskoziaren kasua bezala, edo zu zeuk autoafirmazio ariketa bat egiten duzulako bertako herritarrek esaten dugu nazioa gara, Kataluniaren kasua. Eta orduan, problemari gabe erabiltzen duzu. Baina ez dagoenean ezagutza hori, eta herrian oraindik ez dugunez indarrik esateko danok, hemen hau Euskal Herria da, eta guk ariketa bat egin nahi du Euskal Herri maila, gertaiteke herritar batzuk esatea, bueno, baina guk bai, Goierrik egin nahi du. Arrankudiagak ere bai, nik ere bai egin nahi dut. Tuteran, gure esku dago daukan balioa, esatea mugimendu bezala, da Euskal Herri osoan edatu dala. Kolore gris, berde eska txiki hori, baina ezke herri beran ere gure esku dagoko taldeagoa daude itxi izango dira, baina hor badaude herritar batzuk erabaki nahi dutela. Ordan sujetoa herritarrek bere ariketaren bidez joan daiteke definitzen.
Eta demagun, pizkanaka, joaten garela herrikontsultak egiten, esate baterako Gipuzkoan ja aurre ikusten da 2017an Gipuzko osoan egingo direla galdeketak. Bizkaian iaia, eskualde guztietan ja planteatzen ari da gaia serioski, Araban motelago doa, eta Nafarroan Bakaikun egingo da, eta ari gara begiratzen beste eskualde batzutan, baldintzak egon daitezkela. Demagun, hemendik 2018ra joten garela, herritarrok herri galdeketak egiten, Katalunian 545 uste dut egin ziren. Hor, ariketaren bitartez ari gara erabakitzeko eskubidea, eta sujetoa eraikitzen. Proposamen bada. Aurrekoan, eta honekin bukatzen dut, ikusi nuen garan artikulu oso interesgarri bat argitaratu zen, nola Alemania eta Danimarken artean, arazo bat eukute mugen inguruan, Holanda eta Alemanian artean ustut izan zela, arazo bat eukute, Holandako zati bat, Alemaniakin hobeto kokatzen delako, eta zerbitzuak eta funtzionalki, Trebiñon gertatzen dana, ez? Batzuk esaten Kastilla-La Mantxa da, baina funtzionalki Araban funtzionatzen du. Zer eman diete bertako herritarrei, estatuek eman diete aukera, boska egiteko, eta erabaki dute guk izan nahi dugu, ez dakit, Holanda edo Alemania. Erabaki dute ze estatu nahi dute, eta muga aldatu inda, demokratikoki inda kudeak eta. Hor daude bi kontzeptu, bat da nazio izaera, kontzeptu politikoa, eta gu Euskal Herria defendatuko dugu nazio bat dela, ala sentitzen dugulako, eta Euskal Herrian oso edatua dagoelako kontzeptu hori, baina indar nahikoaz daukagun bitartean, Euskal Herri osoan ariketa bakar bat egiteko, bi aukera daukagu, edo zain gelditu, edo ariketak egiten astea. Herritarren borondatean oinarrituta. Bueno, horrela doa denbora, ja sortziterriak dira, eta ni badokat azken galdeatxo bat, baina lehenago nahi duzuei solastatzeko aukera eman, eta norbaitek nahi balin badu zerbait galdetu edo gogoeta bat egin, pues posiblia da. Bai, ez, momentuz ez, bueno, orduan. Horrekin lotuta, jende askoak esaten du Katalunian, Katalunian nazio bada, eta beraz bozkatzeko eskubia dauke. Nik uste hori, ez baldin bada gainditu, horrein gainditu egingo da. Honezkero, hori pentsatzen duten jendearen jomuga jode dugu. Azkeneko hauteskundeetan, Bartzelonan Junts PSK irabazi zuen, eta area metropolitanoan Junts PSK irabazi zuen. Baina area metropolitanaren 137a ezezkoa bozkatu zuen. Nahiz eta Junts PSK irabazi, baina baturiten baldin badugu 137a kontra bozkatu zuen, eta Bartzelonaren 147a kontra. Zain dut, honezkero diskurs hori heltzen da jende askoren gana, baina nire ustez, nire irizi personalean, Katalunian honezkero nazioaren diskurs horrekin ezin dugu inor konbentzitu. Erronka da beste bat, berdin zaigu zu zer zaren, kuestio da hemen bizi zarela. Eta hemen bizi zarelako zure proiektua da hemen diskutitzen ari garena. Berdin dozu zer izango zaren, ze honezkero ikutu behar dugu edo ikutzen ari gara, eta hori da handik irakatsi daiteken zerbait, bere burua espainoletza dauken jende askok ere ikusten du proiektua. Eta ez du galdatuko pentsamendu hori eta identitate hori espainolak dira eta espainolak izango dira eta espainolak izan nahi dute. Eta gaurre ikusten dute eta erreleaz hitz egiten dute eta gazteleraz eta bar eta bar. Eta hori ez du galdatuko. Baina jende hori batu inbar dugu. Eta jende hori batzeko da hiritartasuna. Hau da, zumen bizizara, berdin do, zer pentsatzen zuen baino zumen bizizara. Eta honezkio, nik uste baiezkoen alde gaudenak, gure desberdintasun guztiekin bakoitza bere lekuan taldu neurrian, baina badago diskurso bat oso interesantea. Eta da, independentzia etorriko da. Demografikoki da, 5 urteko, 2 urteko, 6 urteko, 10 urteko kuestio bada, baina badator. Borondate politiko badago, badator independentzia. Beraz, zuk zure izango zara, zure nortasuna mantenduko duzu, zure nazionalitatea mantenduko duzu, zure espainola izango zara, baina egin gurekin proiektua, ze badator proiektua, usatu du ez badator, eta orduan egin. Eta diskursu errekin bai lortzen ari gara nolabait ere bere entzako, hau da, kontra daudenentzako oso horrexa den kritika politiko bat ez egitea, hau da, hori abertzalen kuestioa da.
hori ez da bertzalen kustikoa da. Hori da hemen bizi garen, no? Zergak berdin-berdin horrentz ditugu, demokrazia desastre bat azutzako tanetzako, sozialki ez dagoa gorrekursoi gongizatea mantentzeko ez zuk ez nik, hori da, haman komunen dagoa un problema. Ez orduan, da, ez abertzale, ez nazio ikuspuntu bat, baizik eta hiritar kustio bat, berdina dana, zuk hitz egiten duzu holandesen, nik euskeraz, bestea katalanez, baina hirurak bizi garen. Hortaz, zijoan, nik nien azken nengo galdera, zer egin nola betere prozesura edo aukera independentistera gehitzeko jendea, ez? Eta zehazki, zer egin hortan, ze pizua dauka ilusioak. Ez? Bizka bat sentimenduak edo bestelako zera bat eta ilusioa sortzeko gaitasuna eta eta nola dago ilusioa hemen Euskal Herrian. A ber, bukatzeko listo, ronda bat. Bueno, ba, nik uste dut ilusioa funtsezkoa dela, empatia funtsezkoa dela, balore feministak horretan asko daukate guri irakasteko, eta politika Euskal Herri berri bat nahi baldin badugu, eta herri zoriontsu batean bizi nahi baldin badugu, gai izan behar dugu, egiten dugula, egiten duguna, hori transmititzeko. Eta gero, ez bakarrik ilusioa, nik uste dut ere eraginkortasuna. Hori da ere proiektuan buruan eduki behar duguna. Urratsak izan behar dira sendoa, jendeak ikusi behar du aurrea doala eta ikusi behar du gure proiektua dela irabazlea. Ez dela izango galtzailea etengabe, ze horrek ilusioa, nahiz eta ilusio oso politaekin abiatu, bai jendea nekatu ditzen da. Ez neukan asmorik ez erreteko, baina ze ja, uste du ja luzatu garela asko, eta asko hitz egin dugula. Ez, nik uste dut, hemen Euskal Herren independentista denaren iruditegia ere aldatu behar dugu, ez? Hemen independentista bat da, euskaraz dakien persona bat, goierren bizien persona bat, eta mai sozial jakin batekoa den persona bat. Eta ne ustez, pixka funtzioa daukagun honetan, ba, bueno, esaten aipatu dituan aldaketa guztien ondorioz nola sortzen dugun dimensio independentista berri bat, nola ekoizten dugun errealitate independentista, eta horretarako zabaldu barritu guardatzak, iruditegia, eta guztetan ikustu dut hori oso prozesu ilusionantea izan daitekela. Benetan ilusionantea izan daitekela aldaketa saltzen ari zarelako, eta une honetan aldaketa behar handia dago, ez? Gero eta zakit krisiarekin eta bestein beste gauzekin ere ustez, aldaketa da, eta aldaketa hori transmititzea eta bitartekoa jartzea da, aldaketa hori gauzatzeko da ilusionanteena, ez? Ni azkeneko gauza bat esateagatik, nik ustet falta dela, egia da ilusio falta dela, baino ilusioa pizten da ere elmuga ikusten baldin badezu. Oda, aldaketa zertan, ze bihurtuko dan, ez? Eta zentzu hortan, neurri baten anondo egintzen, baina hemen ezakitein da dagoen, baina zazpili provintziko Euskal Herri batek ze hezkuntza eduki behar du, ze ongizate eduki behar du, ze nola txertatuko da Europan, nola ze funtzio izango duen, zakit, Gipuzkoak, ze funtzio izango duen, Gasteizek, esan ez, argazki horiek inakan laude, egin alditugu argazki horiek, jendek ikusi aldezake, ilusioa saltzeko, produktua behar dugu. Markatu, hainbeste marketing terminotan hitzitea, baina da pixkat diskursua simplifikatzea batik, baina hori neurri batenan egin zan, eta zentzu hortan nola bete hiritar bezala nahi eskatzen balien bazatu konfiantza proiektu berri baten, proiektu hori zein da, konkretukit zertarako eman behar duen konfiantza. Nik uste dut guk solunak baina arte, beste goera bera politiko tarteko, baina oinarritu dugu askotan gure borondatea, zuk esan dezun bezala, nortasunean eta izatez, kultura eta izate nazional baten babesen eta hori babesten eta eratze hortan, ez? Baina hortan aparte, hortaz aparte, uki bardu gehiago gure proiektuak. Ez dut esaten egin ez denen gauzak, egin dira, noski, baina esan edet, benetan zazpi lurraldeko mapa hori esubitzen balin badeu, hori nola txertatzen dugu eguneroko gure bizitzako aspektu guztietan.
nik uste hori dagozokogun bitartean ez da lain erresa jendeari ilusio eskatzea eta jendearen atxikipena lortzea. Eta hori nire ustez ambito askotan, eta hori ez da alderdi politikoen lana, eta hori ez da gizartean lera. Zendet, hori gizarteko elementu batzun lana die, adibidez. Ez dakit zenbat zaten unibertsitarioak hemen, baina unibertsitariak Euskal Herrin zenbat aportatzen dute horren alde, diskurso horren alde. Txostenak egiten, datuk jartzen mai gainen, eta bar, eta bar. Gauz asko dago egiteko, baina ez da bakarrik herri jendearen eskutan edo alderdien eskutan. Hemen aktibatu beharreko nire ustez gauz asko dago. Eta ezkortasuna barkatu jazue, baina nire ustez azkenen behar dugula pixkat ere realitate puntu, ne? Bueno. Oso, lasaldi honen helburua izan da pixkat gogoeta sustatzea gaio hauen inguruan, eta ez da hemen bukatuko. Solasaldia berez grabatu dugu, sarean jarriko da, eta bueno, ekarpenak eta pixka gogoetarako bide emango duelakoan gaude, ez? Eta bukatzeko, pues, eskarrek asko etortzeagatik, entzuteagatik eta parte hartzeagatik, batez ere zuei eta Bartzelonatik etorretako Martini bereziki, eta zuzenean streaming bidez jarraitu dutenei, ez? Eta hurrengora arte, norabide izenean, eskerrik asko berriro.